Ikusiko dugu orain nola partekatu aurkezpen bat. Bi ere izango dugu, segun zer nahi dugun edo nahi dugunaren arabera. Nahi badugu besteek jaso aurkezpena haiek editatzeko edo ikusteko edo zabaltzeko hemen programan bertan, aplikazioan bertan, era bat erabiliko dugu, partekatu. Baina nahi duguna baldin bada bakarrik ikustea, haiek ikustea aurkezpena hori, aurkezpen bat moduan zabaldu gabe eta web horri batean jartzea edo site batean jartzea, beste mota bat erabiliko dugu. Izango da, argitaratu sarea. Bueno, hasiera batean, egingo duguna izango da partekatu normal, beste editore batzuei pasatzeko edo zabaltzeko programan, hemendik joan algara, edo baitare fitxategia eta fitxategia barruan partekatu. Sakatzen badugu partekatu, menu hau ja ezaguna egiten zaigu, hemen gehitu alditugu editoreak eta gero baimenak eman, edita dezake, iruzkin, bakarrik iruzkinak egin, edo bakarrik ikusi. Sakatzen badugu aurreratuak, baitare ezaguna leiho hau, eta komeni da hemen pribatua zu bakarrik aldatzea eta normalean aktibatua, publikoa sarean. Normalean bakarrik ikusiko dute esteka daukatenek. Orduan normalean eta beste arazo batzuk ekiditeko publikoa egiten badugu sarean, hobe. Gordeko dugu publikoa sarean eta gehituko ditugu hemen editoreak eta egingo dugu orduan bidali editoriei. Ikusten duzuenez hemen agertu da partekatzeko esteka bat. Partekatzeko esteka hori kopiatzen badut, kopiar, utziko dugu, bidali baina, utzi. Eta esteka hori jartzen badut leihoan, ikusiko dugu nola zabaltzen den aplikazioa, eta hemen momentu batean noski, hurrengoak edo beste editoreak editatu aldu edo ikusi segun zein baimen eman diogu. Bigarrenera partekatzeko da publikatzeko web site batean bakarrik ikusteko. Eta ikusteko normalean egiten duguna, aurkezpena egiten dugunean, bakarrik aurkezpena, programari gabe. Horretarako egingo dugu argitaratu sarean, eta gertuko zaigu mezu bat. Nola partekatu aldugu, era horretan, esteka baten bidez, betiko esteka bat edo kapsulatu. Kapsulatuarekin jasoko dugu kode bat, kode hori gero txertatuko dugu site batean, blog batean edo web batean, eta hor bertan txertaturik ikusiko da. Hasiera batean egingo dugu esteka batekin, eta esaten digu automatikoki pasatu diapositibak zenbat segundutara. 3 segundutara pasatu, 5, 10 segundutara pasatuko dira automatikoki diapositibak. Eta hemen bagoago bi aukera, ekin diapositiba aurkezpenari erreproduzi gailuan kargatu bezailazter, hori da hastea hasi bezailazter, eta berrekin aurkezpenari azken diapositibara iristean. Amaitzen bada aurkezpena edo berriro hastea. Egingo dugu argitaratu, aceptar baietz, hemen esteka bat jasotzen dugu, berriro, kopiatuko dugu esteka hau, esteka hori emango diogu mezu baten bidez edo bestera batean persona bati, eta noski itxastean eta joaten denean esteka horretara, orain ez da zabaltzen programa, aplikazioa, baizik eta bakarrik zabaltzen dela aurkezpena. Hortik aurrera joan alda pasatzen elementuak eta ikusi, baina bakarrik ikusi. Orain egiten badugu kapsulatu, era, hemen ikusiko dugu tamaina, zein tamainarekin bidali nahi diogun aurkezpena, berdin 3 segundu eta bar, beste bi aukera baitare berdinak, eta hemen daukagu kopiatzeko sakatu kodea. Kode hau gero site batean txertatuko dugu, eta bertan, sitean bertan, agertuko zaigu aurkezpena. Orduan, pentsatu beti nola partekatu nahi duzun aurkezpen bat. Partekatu nahi baduzu besteek ere parte hartzeko editatzen, aldatzen eta bar, erabiliko dugu partekatu era normala eta emango diegu baimena editoreak.
eta partekatu nahi baduzu bakarrik ikusteko, aurkezpena ikusteko, ezeretarako editatu gabe edo ezeretarako zabaltzeko programan, orduan erabiliko dugu argitaratu sarean.